Egun hon eta ongi etorri denoi. Aukera hau aprobetxatuko dut, bai gunetako arduradunei, eta kazetariei ere, eta zelan ez, Gerediaga elkarteko lantaldeari, azoka hon bat izateko egingo duzuen eta egiten ari zareten lana aurrez eskertzeko. Gaurkoan, 53. edizioa, Durangoko azokaren 53. edizioa, aurkeztuko dugu eta kontatuko dugu ardatz nagusiak, egitaraua, eta edizio honek dakartzan berrikuntzak. Amaieran guztiok argazki bat atarako dugu urterolez. Landako gunean elkartu gara. Gaur hasi dira Durangoko azokako muntaia lanak. Orain, utzik ikusten dugun pabilloi handi hau, abenduaren 5-tik 9 beteko dugu sormenez eta kulturaz. Azoka bizitzeko modu asko dago, izan ere batzuk sortuz eta besteak hartuz. Izan kantu, poema, novela eta ilustrazio sormenez beteko da Durango. Bertan aurkitu, ikusi, entzun, ikutu eta sentituko ditugu azken asteetan aurkeztutako diskoak, liburuak, ikusentzunezkoak, kontzertuak eta emanaldiak. Aurtengo azoka anitza izango da. Azken hilabetetan euskal kulturak utzitako uzta oparoaren islada, 158 argitaletxe, diskoetxe, kulturek elkarte, erakunde eta banatzaiek parte hartuko dute. Landako gunean, hemen bertan, 257 estan egongo dira eta horietan 429 nobedade aurkitu ahal izango ditugu. 304 liburu, 93 disko, 18 aldizkari, argitalpen elektroniko bat eta 23 bestelakoak. Autoekoizleen plaza ere izango dugu 5. urtez eta 17 autoekoizle egongo dira bertan. Autoekoizlei plaza eskaintzeaz gain, sortzaile berriei ere leku egin nahi diegu azokan. Horregatik, sortzaile berrientzat sormen beka bat sortu dugu. Euskarazko kultur produktu baten sorkuntza hasieratik amaierara garatzen lagunduko du. Hasi ideiatik eta bere zabalkundera arte. Urtero emango dugun beka honen edizio honetako gaia literatura da. Irailean itxi zen lanak aurkezteko deialdia eta 28 lan jaso ditugu. Eta oso pozik gaude deialdiak izan duen harreragatik eta jasotako lan kopurua eta kalitatearek. Hemendik eskertu nahi dut publikoki deialdia euren proiektuak aurkeztu dituzten guztiei. Azokan emango dugu irabazlearen berri, abenduaren 6, areto nagusian. Goizeko 11etan, prentzaurreko bidez, 2019ko Durangoko azokara arte itxaron beharko dugu sormen bekaren lehenengo emaitzaz gozatzeko. Beste kontu batzuk. Aurtengo azokako aurrekontua 660.000 eurokoa izango da, eta aurrekontu honekin azokak egiten duen ekarpena handia da. Alde batetik, euskal kulturaren transmisioa eta zabalkundeari dagokionez. Eta bestalde, alderdi ekonomikotik, sektoreari eta Durange aldeari ere egiten diona. Behin datu orokorrak esan da, 53. edizioko egitaraua aurkeztuko dugu. Horretarako gunetako arduradunek hartuko dute hitza, bakoitzak bere gunearen nondik norakoak azaltzeko. Eta irudienearekin hasiko gara, eta aurten uste dut zinea indartzu datorrela, zehaztasunak Joana Olabarriak kontatuko dizkigu. Nahi dozunean. Egun ondanoi eta ongi etorri, prentzaurreko honetara. Niri irudienea aurkeztea tokatxexat, irudienea euskarazko zinde sorkuntzaren gunea da, eta Durangoko azokak irauten dauen bostegunetan Durangoko Zugasa zineman kokatzen gara.
Goizeko 11:00 gaueko 9:00 egunero ikusentzunezkoak une oro gozatzeko aukera edukiko dugu. Bertan gainera sortzaileak, aktoreak, zuzendariak bertan izaten dira beraien lana aurkeztu edo lanen ondoren nolabait bertaratzen den jendearekin solasaldi txikiak izateko. Euskal literatura eta kultura zinemara eramanez, aurtengo honetan Gulaboa, Gure oroitzapenak, Soinujolaren semea edo Margolaria bezalako lanak izango ditugu. Gai sozial, historiko naiz politikoak lantzen gurean, animalien tratuen inguruko dokumental bat, han edo hemen zuk, etorkinen erreskatea, Jainkoak ez dit bazkatzen, atxolorra, esnazazu esnatu, apodaka edo muga deitzen da pausoak moduko lanak. Pase bereziak izango ditugu aurtengoan, aurre estreinaldiak eta nolabait oraindik kaleratu gabe dauden lanak ikusteko aukera izango dugu irudienean. Soinujolaren semea, muga deitzen da pausoa eta margolaria lanak ikusi ahal izateko, gonbidapen bidez egingo dugu sarrera, estreineko zen irudienean ikusteko aukera edukiko dugulako. Gonbidapena beraiek irudienean hartu ahal izango dira azokak irauten dauen egun horietan. Fikzioa, zine esperimentala, fantasia, azkenengo urteetan ikusi dugu euskal zinemagintzan, nolako lanak aurkezten dian eta uste dut irudieneak berak anistasun hori nahi dabela irudikatu. Maila honetan izango ditugu Zain, Lekeitieko zinebilerako irabazle izan dana, Espediezio Handia, Utxune Zurian, Lope, Errementari, Astelena edo June bezalako lanak. Eta aipatzeko beste egin bat gelditzen dira. Adibidez, Oreinak filman oinarritutako 3 laburmetraien estreinaldi egongo da irudienean, edo dantza dokumentalaren inguruan, dokumental serie bat egin dabe eta lehenaren estreinaldia gozatzeko aukera edukiko dugu. Aipamen berezia egin nahi dotzat, Proiektors sormen taldeak egingo daben deialdiari, etxeetan ditugun proiektore zaharrak eta film zaharrak errekuperatzeko ekimenean lanian ari dian 3 gazte, eta informazio hori ere azokan zehar zabalduko dugu. Eta besteri barik, irudietatik ahotsetara pasako gara, eta ahotseneko kide dan Unai Egaz, izten dotzet. Bai, eskerrik asko, eta egunon. Ahotseneak 11 urte betetzen dituen honetan, 100 eskaratik gora jaso dira, urtero bezala, eta egun, oraindik bertan parte hartzeko eskaerak jasotzen ari gara, eta egitarauari dagokionez, zuzenekoetan talde hasi berriak arituko dira, ibilbide luzeko taldeak, talde jubilatu bat ere tartean egongo da, eta estilo aldetik rock and rolla, popa, musika elektronikoa, hip hopa, trapa ere bai, entzun ahal izango dira programatu diren 70 kontzertuetan. Solasaldietan 42 aurkezpen, batez ere euskal idazleen azkeneko lanak ezagutu ahal izango dira, eta literaturaz gain, musika, bertsolaritza, komikigintza disiplinek euren ordezkaritza izango dute ere. Eta hori, labur esan da, ahotsenea itxi eta eskaintzak plateruenan jarraituko luke. Eta hori intzak esplikatuko dugu, hobeto. Egun ondan hoi eta eskerrik asko etortziarren. Unaiek esan bezala, plateruenan urtero bezala gauetan eukiko ditugu disko orkestera datozen taldiak, formatu handiko kontzertuan. Eta azken urteetan bezala, saiatu publiko zabalera heltzeko estilo anitzetako taldeak eta kontzertuak izatea. Gitaraua ja erdi aurkeztuta dago dana, baina esango dutzu. Eta abenduan 5 untza eukiko dugula, abenduaren 6 esnebeltza, abenduaren 7 modus operandi, 8 anestesia, eta azken egunean azokaren itxieran ondoren Olatz Salvador etorriko da taldiakin. Eta aurten honez gain, berrikuntza moduan eta azoka telebistakin elkarlanean
eguerdietan eukiko dugu hautsi volumena musika saioa, eta bertan talde eta musikari ezberdinekin elkarrizketak, zuzeneko emanaldi txikiak eta bideoklipak bebai eukiko ditugu. Eta oin arte eszenikoei emango dutzeu paso, eta hori eszenatokiko Arantza Arrasolak aurkeztuko dutzue. Bai, egunon. Luzerotik dator San Agustin kulturguneak eta Durangoko azokak dekien harremana. Denbora honetan pasagara espazioa partekatzetik proiektu bat partekatzera. Eta horregatik azoka egunetan aspaldikila San Agustin kulturgunea eszenatokia da. Antzerkiari eta dantzari eskainitako tokia. Aurten, nobedade moduen bebai, egunero, 5 egunetan zehar, emanaldi bat, arte eszenikoen ikuskizun bat ekingo dugu. Hasiko gara 5ean, ikaslegunakin, eta hor antzokia eta antzerkigintza ezagutzeko aukera ekingo dabe ikasliak. Abenduaren 6ean, Ika antzerki taldea ekingo dugu gurekin, Txarribo da, kabareta, lehen euskal kabareta, oso divertigarria, eta euren antzeslan eskainiko dute. Abenduaren 7ean, dantza. Gazteiztik etorritako proiektu bat, proiektu larrua, baserri ikuskizunak eskainiko dozku. Zapatuan, abenduak 8, mikroantzerki piezak, 3 pieza desberdin, arratsaldeko 7etan hasita. Lehengokua, Atz Teatroren Tomiriz, bigarrena Miren Gaztañaga eta Iraia Eliasek egindako Agur eta Dolore, eta 3. Anodino antzerki taldeak eskainiko digun Esrondirren katua. Eta amaitzeko azkeneko egunean, igandean, euskara babesteko Zubi proiektua daukagun herri askoren tarteko irabazle izan den famili guztientzako emanaldia. Benetan be antzerki taldea eta inondik inora ikuskizuna. Horrek izango dira, eszenatoki osatuko duten egitaragua. Eta familientzako, nola, bereziki familientzako bebai toki badagoen azokan, oian itzaso gangoitiak aurkeztuko dau. Bai, eskerrik asko Arantza. Bete-betea dator beste urte-betez Zaguan Barako egitaragua, eta guri dagokionez, gu oso pozik gatoz. Kultur disiplinei dagokionez, azken urteetan izan dugun egitaragoan itzen da daukagula esan dezakegu, sormen tailerrak, paiasoak, ipuin kontaketak, liburuen aurkezpenak, umei egokitutako bertso saioa eta musika ikuskizunak izango ditugu besteak beste. Ikasleguneko poesia tailerrarekin zabalduko ditu ateak txikietan dien guneak, eta hurrengo egunetan orduro izango dira emanaldiak. Urtero legez, eguerdiko orduetan areto handia zabalik egongo da, eta eskuragarri egongo dira bertan haur eta gazte literaturan argitaratu diren euskarazko liburuak eta aurreko urteetako liburu gomendagarriak. Berrikuntzarik ere izango da, ahoskotasunari garrantzia eta balioa eman guran, azken egunerako iganderako ipuin kontalarien maratoia antolatu dugu. Eta 5 ipuin kontalarik ordu erdiko ipuin kontaketa saioak eskainiko dizkigute. Eta amaitzeko, azken urteetan errepikatu dugunez, haur eta gazte arloko kultur sortzaileek beren lanari eskaintzen dioten mimoa eta maitasuna azpimarratu gura geunkez, eta horren eredu dira Zaguganbaran izango diren ekitalien oparotasuna eta kalitatea. Eta txikietan dien gunetik, kultura digitalaren gunera egingo dugu salto, eta Gorka Julioren eskutik ezagutuko duzue Kabiako egitaraua. Kaixo, eskerrik asko denoi. Kabia aurten berrikuntza bezala barrura dator, landako barrura dator. Uzten dugu kanpoan geneuka ondo mori eta barruan jarriko garela, alegia.
Eta egitaragua nahiko, anitza izango da aurten. Lehenengo egunean, ikaslegunari lotuta, heziketak daukan garrantzia kontuan hartuz, programazioa ikasten eta irakasten egongo gara, baina mai joko batekin, jolasmatika deitzen da mai joko batekin, eta arratsaldean saiatuko gara hezkuntza formal eta informalen arteko korapilloak pixkat horren inguruan solasten. Bigarren egunean aldiz, gamera untxeiko lagunekin, Euskal bideojokoen eszena ezagutzen eta ezagutarazten jardungo gara, eta baita nola ez, zuzeneko emanaldiak egongo dira, eta baita bertan jolasteko aukera, arratsaldean bereziki. Ostiralean, Wikipediaren eguna izango da, eta hor Euskal Wikilari Kultura Elkarteari esker, Wikipedia erreferente den proiektu eta kultura eskaren erreferente horren tailer ezberdinak egiteko aukera egongo da, eta baita egiten ari diren zenbait proiektu ezagutzeko. Larun batean, pixkat izango da proiektu anitzagoak edo era ezberdinetakoak ezagutzeko aukera, eta hor egongo diren artean Izarkom telekomunikazio kooperatiba, Itxulapikoa, crowdfunding edo auzolaguntza tresna, Kultuxarea proiektu kulturala edo Artizarra sare soziala ikusteko aukera izango dugu. Eta amaitzeko, azken egunean, Uztaritz Beteluk, dela Donostiarra den artista bat, erakusketa bat egongo da kabian. Aurkezpena goizean izango da, 12etan, eta Uztaritz Beteluk egindako lan batean oinarrituako erakusketa txikia izango da. Baina helburua da inteligentzia artifiziala eta sormenaren inguruko eztabaida bat egitea. Orduan, bera olerkigilea da, bereziki eskultorea ere bada, eta hor inteligentzia artifizial sare neuronal batzuek eta bere lanaren artean ze gertatu den kontatu nahi dugu, edo kontatu nahi du berak. Eta horretarako, egongo da aurkezpena, eta baita ere egun osoan erakusketa bat. Gauza berezia ezin dugu gehiagia aurreratu, baina gauza hola berezi bada, baina behintzat jakiteko, amaitzeko Uztaritz Beteluren erakusketa hori egongo dela. Eta beste gabe, landako barruan jarraitzeko, areto nagusira goazen, Ester Sotorekin. Egunon. Areto nagusia azokako partaideek beraien lanen aurkezpena eta zabalkunde lana egiteko lekua da. Bertan izango dira sortzaileak, erakundeak, gizarte mugimenduak eta denetariko proiektu eta lanak eskainiko dituzte. Gai askotarikoak, politika, gizarte gaiak eta abar. Begiratu egitaragua eta ziur gaude zuen gustoko gaiak aurkituko dituzuela. Hortaz gain, 5. urtez, areto nagusian kokatuko da Gogoetaren plaza. Bertan, abenduaren 6, 7 eta 8 eguerdian solasaldiak eskainiko dira, eta arratsaldetan mahai-inguruak. Aurten landuko diren gaiak 78ko belaunaldia, sormena eta gurasotasuna eta kultur transmisioa eskolan izango dira besteak beste. Mila esker, eta orain Azoka Telebistari buruz Oiane Agirrek hitz egingo digu. Azoka Telebista aurten berrikuntzekin dator, markatu. Esaten nago moruen, Azoka Telebista aurten berrikuntzekin dator, izan ere Azoka Telebista ibiltaria izango da aurtengoa. Azokako gune guztietan gertatzen den hori ikusentzunezkoetan jasotzea izango da bere helburua. Eta hainbat gunerekin elkarlanean propio ekoiztu ditu hainbat saio. Intzak aipatu moduan, plateruenean, eguerdiro egongo gara, lehen egunean ezik, ikasle eguna baita, baina abenduaren 6tik aurrera egun egongo gara eguerdian, hautsi volumena izaneko saioa ekoizten. Eta gero eduki hauek zabaltzeko hainbat bide. Batetik jarraitzen dugu Euskarazko toki telebista guztiekin elkarlanean, orduan Euskarazko toki telebista guzti hauetan gaueko 9:30 aurrera Azoka Telebistaren edukia zabalduko da, Goierri Telebista, Erlo, 28, Amaika, Oizmendi eta Goiena, uste dut ez dutela inor ahazten. Eta hemen zer eskainiko dugun, Azokan gaur izeneko saioa, magazin bat izango da, eta Azokak egun horretan eman dauena jasoko dauen saioa izango dana, edo hautsi volumena, edo gune baten edo bestian grabatu dugun, izan solasaldi bat, kontzertu bat, baina saiatuko gare,
Azokako egun horretan gertatu dan hori, ikusentzunezko edukian, 2 orduz telebista hauetan ere eskaintzen. Baina ez bakarri telebistetan, eta bereziki munduan ikusentzunezkoen edukia kontsumitzeko aldatzen dauen gune honetan, garai honetan, nahieran, azokako webgunean ikusgai ongo da nahieran, eta gero sare sozialetan bebai zabalduko dugu. Hortuan, aurten ere, Durangotik harago eraman nahi da Durangoko azoka. Bueno, eskerrik asko, guztioi. Eta hau ez da kumplido bat, baina eskerrik asko benetan, segero, hainbeste lan, da hainbeste aiztu egiten dugu, baina benetan egiten duzuen lana eta ez gaurtik aurrera, urte osoan zehar eta baita azoka egunetan ere. Dana dela, esan behar dut, guztira, zenbakitan, 200 ekitaldi izango ditugula, 700 metrotan. 5 minutu urrutien, San Agustin, baina bertan dao. Eta benetan, esperientzia eta bizipena gurutzatzen diren leku bada Durango. Baina azoka iritzi aurretik, badugu beste hitzordu garrantzitsu bat, aipatu nahi duguna, Euskaraldia. Hemendik, ekimen honetan parte hartzera animatu nahi zaituztegu, hau bizi edo belarri pres modura. Ariketa honen helburu nagusia, hizkuntza ohituretan eragitea da. Azoka ere horretarako leku aproposa da. Hizkuntza ohiturez gain, kontsumo ohituretan ere eraginez eta euskarazko kultur produktuak sortu eta kontsumitzeko plaza eskainiz. Eta amaitzeko nola ez, Durangoko azokara etortzeko konbitea. Eta bertara, zatoztienok erabili mesedez zeuentzat hobea dalako, garraio publikoa, trena eta autobusa batez ere. Eta kotxez etorriko zareten ontzat, berrikuntza importante bat. Eta animatzen zaituztegu ere hau erabiltzen. Eta da, parkin bat autopistaren irteeran bertan ondo seinalizatuta egongo dana, eta bertatik eta Durangoko azokara 20 minutuero autobusa izango dugu. 2 autobus egunean zehar eta goizeko 10:00 arratsaldeko 8:00 erosoena da. Orduan aprobetxatu izue egiten dugun lan hori ere. Eta 20 minutuko maiztasunarekin esan duten bezala. Bueno, 5 egun dituzue, errutinatik atara, eta Durangoko azokak bakoitzak bere erara bizitzeko. Abenduaren 5-tik 9 da asko dira. Hoize. Eta orain, galdera erantzunen tartea zabalduko dut, eta, zeo zer galdetzea nahi baduzue, hoize da, momentua. Bai, aurrekontua antzekoa da, zeo zer gehitzu hau, baina portzentai oso bajua, antzerakoa esango genduke dela. Bueno, egia da, egune bakoitzak bere nortasuna dauka eta bere perfila ere, ezta? Baina esan duten bezala hasieran eta uste dut Oianek ere azaldu dauela, Euskal Zinea indartuta dago. Eta hori bizi izan dugu urte honetan zehar, eta esan dagoan bezala ez da bakarrik atzera begira, aurrera begira ere halaxe da. Eta bai igarri diogula, baina igual ez naiz oso objektiboa izango honetan, baina bai igarri diogula, azoka barruan ere, ekitaldia kontutan hartuta da espazioak ere gehitu egin dira, olako bultzada bat, baina bai,
baina ez dute baztertzerik nahi beste inor eta ez gune bat ere. Ze benetan, bakoitzak bere bidea, baina integratuta eta, bueno, bere plan bereziekin eta ez epe laburrera bakarrik ertainera. Besterik? Bueno, hemen izten dugu eta berriro ere eskerrik asko, hurbiltzearren, benetan, betiko lez.